Gipuzkoako herriarteko talde irabazlea Caridad de Taberna! Saio hau nahi dut, talde handi baten, emaitzatzat sentitzea. Aritzi eta bere txekoei, besarkadatan biltzea. Ta beste hiru neska ausarti, euren malda arintzea. Bizitza urre gorria baita, naiz dirudien klitxea. Beharrezko da zaurietatik sendatuta zutitzea. Beharrezko da lagun artean, albada ondo aritzea. Bertso eskolan hautatu gendun, bertso bidez bizitzea. Ta handia da mina eta poza, taldean konpartitzea. Talde